Eider Mendoza, diputatu nagusia. Álvarez, Kirol diputatua. Aurrea. Gaur, batzar areto honetan elkartu gara, omendua, eta gaurko protagonista Irene Paredes, bere familia, Eider Mendoza, Gipuzkoako diputatu nagusia, Goizane Álvarez, Kirol diputatua, Gorka Iturriaga, Jaurlaritzaren Kirol eta Jarduera Fisikoko zuzendaria, Josu Galilea, Kirol zinegotzea eta buru belarri ibili dana omenaldian, udal ordezkariak eta herria hor kanpon daukegu omenaldia ospatzeko. Egunon eta eskerrik asko guztioi omenaldi honetara etortzeagatik. Gaur, poz eta rostasun handiz elkartzen gara hemen. Legazpiar bati, Legazpiko benetako enbasadore bati, Irene Paredesi mereztako omenaldia egiteko. Ohore handia da niretzat, gaur zuengana jotzea, gure futbolariak lortutako lorpen apartak ospatzeko. Irene, mundua konkistatzeaz gain, Legazpiren izena, era gorenera eraman baitu, Liga Champions eta munduko kopa irabazita. Mila esker, dana horren besteko pasioz eta maitasunez prestatzeagatik, eta beti gertu sentiarazteagatik, eta bazoi familia, beti hori gotea. Nik gaurkoan Gipuzkoako Foru Aldundiaren izenean hitz egin nahi nuen hemen, eta guk ere saritu nahi zaitugu, izan ere zure ibilbidea aparta izan da. Kirol mundu honetan eta Gipuzkoako Foru Aldundiak, diputatuak askotan esaten duen bezala, aitortza hori egitea gustatzen zaio Gipuzkoako Foru Aldundiari. Bida, Nelson Mandela beak esaten zuen kirolak balio izaten zuela hesiak apurtzeko, balio izaten zuela ere pertsona gerturatzeko, eta hor ikusten dugu pertsona batzuek sekulako ahalegina egiten dutela, sekulako esfortzua, lan asko eta asko, eta batzutan irabazi egiten dute. Kasu honetan zeuk hala irabazi duzu. Polita. Itzain nuen, bidali dizuen bideoa, egunak izan dira, pixkat gaina Barcelona gurita behar izan naiz, enoken denbora bertara juteko, esan izan, eskerrik asko, horea dala horrelako sariak bai jasotzea Gipuzkoan dagoen talentu guztiarekin, gaina diztira saria berezia da, horregatik netzate bai eta bereziagoa da, eta eskerrik asko denbora hartzeagatik ona etortzeko eta eskutan emateko. Pozik etortzeko. Gaur, Irene Paredes Legazpiarrari merezi duen omenaldia egiteko elkartu gara hemen. Irene Paredesek bere trebezia eta dedikazio nekazinarekin ametsak egia bihurtu daitezkeela erakutsi digu. Esfortzua eta pasioa jarriz. Irene mundua konkistatzeaz gain, Legazpiren izena gorenera eraman du. Liga, Champions eta nola ez munduko kopa irabazita. Kaixo, egunon guztioi, ez dago erresa hemen hitz egitea, horrenbesteko jendearekin. Lehenik eta behin, eskerrik asko udalari, momentu hau egiten uzteagatik edo, eta batez ere eskerrik asko zue guztioi olako berotasuna sentiarazteagatik. Beti, esaten dut, nire bilbidean zehar sari asko irabazi ditu dela, baina norberaren herrian
horrelako omenaldi bat eta horrelako berotasuna sentiaraztea poz-pozik jartzen hauela. Beraz, mila esker. Gainera gaur, uste dut gero bagoazela futbol zelaira, nire izena badaukan futbol zelaia, baina gaur ja ofizialki inauguratuta. Eta esan beharra daukat talde hortatik ere oso pozik nagoela, aipamen berezia egin nahi diot Juan Mari Burgerari egindako diseinuagatik, badakit maitasun handiz egin duzula, eta horrek pozik jartzen nau, ez bakarrik nire izena daramalako nire herrian, baizik eta emakume baten izena daukalako kirolgune batek, futbol zelaia. Eta badakigu, hemen hasi nintzenean, 12-13 urtekin, zuek baino pixka eta handiago, edo hortik ezin izan nuen jolastu, ez zegoelako talderik emakumean nintzelako. Beraz, pentsatu zer nolako aldaketak eman diren gaur egun nire izena eramateko eta gaur dauden talde guztiak, nahiz eta badakidan talde batzuk ateratzeko batzutan zailtasunak daudela, gaur egun badago aukera, beraz aprobetxatu eta gozatu. Bestalde, kirolgunea denez, atletismoko esparrua dago ere bai, niretzat hain garrantzitsua izan dena, ikusi dute Javi Gomez, Jordi Dabilela ere bai. Hasiera batean atletismoa egin nuen, eta hor hasi nintzen korrika, jauzten, nire ibilbide txiki bat izaten, eta uste dut horrek bai lagundu nagoela nire futbol ibilbidean fisikoki hobeto egoteko. Eta bukatzeko, aipamen berezia egin nahi nion familiari, nire ibilbidean izan duen garrantziaz, eta batez ere nire aitari, gaur ezin duela genego. Benetan mila esker, eta aita zuregatik eta zuretzako. Gozatu egunaz, mila esker.